eskerrekain zure aurkezpenagatik. Bai, konkistak legala izan behar zuen, baina legitimitatea ere bilatzen zuen. Orduan, oso garai bertsuan, oso urte gutxian, eztabaida dexente sortu ziren bi nozioren inguruan. Zibilizazioa, barbariea, zibilizatuak, barbaroak, eta aukeratu ditut garai bertsuko hiru momentu, hiru ikuspegi desberdin pare kontrajarri honi heltzeko. Lehenengoa da Valladolideko eztabaida, 1550, 1551, 9 hilabetez luzatu zen eztabaida bat, baina kutsu teologiko juridikoa erabat daukina. Kasi garai bertsuan Michel de Montaignek idatzitako bi artikulu, bi entseioetan ikusiko duen bezala, auzi-jaia etiko-politikoa bilagatzen da, eta bukatzeko, aurreko bi gertaera edo eztabaida baino pixkat aurreago idatziriko mintzaldi baten auzi paradogikoa planteatu nahi de, zeren honekin lotua eztabaidaz harago planteatzen dana da giza natura. Horregatik, Etienne de la Boétiren testua paradoxikoa da. Testu inguru honetan. Orduan, erabaki dut testuak frantsesez jartzia. Barkatu, a ber. Hortxe. De la Boétiren testua, frantsesez eta euskeratuak ere diteu, Michel de Montagnena ere bai, hartu dut azkeneko edizioa, zehor aldaketa asko egon dira, urteetan zehar, eta de las Casasen dokumentua Cervantes liburutegian dago eskuragai, baina deliberatu dut, hemen testuak, aukeratu dituten pasarteak, frantsesez bere oinarrizko hizkuntzan jartzea, eta nik itzulpen horiek erabili ditut, baina nola moldatu dituten, nahi dut ahoz esan, eta hor frantsesa utzi. Bien. Mundu berriaren aurkikuntzak aldaketa handiak ekarri zituen 15 eta 16 mendeetako Europar pentsamoldera. Eta horrek eragin nabarmena izan zuen garai hartako nazioarteko antolamendu juridikoan. Indien konkistari oinarri legitimoa emateko biharrak eztabaida interesgarriak eragin zituen. Zuzenbide naturala eta teologia zirelarik bermea. Eztabaida horietako bat gertatu zen Valladoliden, Bartolomé de las Casasen eta Juan Ginés Sepúlvedaren jarrerak aurrez aurre aurkeztu zirelako Valladolideko eztabaida deiturikoan. Zeina 9 hilabetez luzatu zen, 1550, 1551 urteetan zehar. Carlos Lehenaren eskariz, bildu ziren bi domingotarrak, konkistaren legitimitateari eta indigenei eman beharreko tratuari buruz eztabaidatzeko. Estreinakoz eta azkenekoz, imperio batek ofizialki antolatu zuen bere domeinuak zabaltzeko erabiltzen zituen metodoen justiziari buruzko ikerketa. Valladolideko eztabaida ospetsu hartan, Erdi Aroko eskolastikan erabiltzen zen metodoa, disputatio, jarraitu zuten Bartolomé de las Casasek eta Juan Ginés Sepúlvedak. Metodo horrek argudiatze logikoa, dialektikoa eskatzen zuen, zalantzazko kontraesankor edo modu batean edo bestean frogatu edo inpugnatu nahi ziren gauzen inguruan. 3 izan ziren eztabaida gaiak. Mundu berriko biztanleen eskubide naturalak, haiei gerra egiteko arrazoien zuzentasuna eta konkistaren legitimitatea. Juan Ginés de Sepúlvedak idatzia zuen De Justis Belli Causis Apud Indios, indiarren kontrako gerra bidezkoaren kausez, eta eztabaida horretarako Demokrates Alter, bigarren Demokrates izeneko dokumentua eraman zuen. Horretan, besteak beste, kanibalismoa eragozteko beharra defendatzen zuen, indarrez bazen ere. Indiarren ustezko barbariek
arrazoimenaren eta zuzenbide naturalaren kontra jotzen zuelako. Konkistaren helburua beraz, zibilizatzea zen. Ez zuen dudan jartzen indiarrak gizakiak zirela. Bestaldean, Bartolomé de las Casas, Chiapaseko apezpikua izandakoak, indiarren berezko zibilizazioa eta razionalismoa defendatu zituen, baita konkistatzaileak iritsi aurretik beren domeinuen jabe legitimoak zirelako ideia ere. Eztabaida nork irabazi zuen, etzen garbi geratu. Biek ala biek hartu baitzuten beren burua irabazle. Gines de Sepúlvedak ordea, ez zuen bere lanak argitaratzeko baimenik lortu. Bere gerra justuaren aldeko alegatua argitaratzea, Indietako kontseiluak aurrena eta Gaztelako kontseiluak ondoren debekatu zutelako. Orduan Salamankako eta Alcalá de Henaresko unibertsitateen esku jarri zen obra, baina berriro ukatu zitzaion argitaratzeko baimena. Bartolomé de las Casasen obra, berriz, Breve relación de la destrucción de las Indias, 1554an argitara eman, eta berehala 1579an itzuli zen frantsesera. De las Casasek idatziz salatu zituen Espainiar konkistaren gehiegikeriak. Horiek tiranoek asmatu eta konkistak balentriak deitu dituzte. Horiek jainkoaren eta gizakien lege naturalak kondenatu, gorrotatu eta madarikatuak direnak. Eta defendatzen zuen, beti ere balio kristauetatik abiatuta, argien mendean printzipio gisa formulatuko zen zerbait, gizaki guztien oinarrizko berdintasuna. Michel de Montaigne, Dominikarraren garai bertsuan eta haren obra ezaututa, konkista kolonialaren ikuspegi kritikoz idatzi zituen bi saiakera. Kanibaliei buruz eta gurdiei buruz. Bigarrenean, gurdiei buruzkoan, 1588 urtean idatzia gutxi gora bera, gogor kritikatu zituen konkista eta kolonizazioa. Haurraren metaforara jotzen du. Oraindik biluzik dagoenean, eta letrak, pisuak eta neurriak, garia eta mahastiak ezagutzen ez dituenean, beso zabeldunetatik kentzen dute eta gainbera datorren mundu baten argietara otatzen dute. Erdi-erdian, Michel de Montaignek. Gure munduak beste mundu bat aurkitu berri du. Beldur naiz, bizkortu egin gote dugun neurri handi batean haren gainbera eta gure kutsaduraren aurria. Eta oso garesti salduko dizkiogula gure iritziak eta arteak. Mundu umea zen. Hala ere, ez dugu gure balioa eta gure indar naturalak haienak baino hobeak direlako jipoitu edo gure disiplinaren pean jarri. Eta ez dugu gure justiziarekin eta zintzotasunarekin liluratu. Ez da gure aldartearen handitasunarekin ere. Erantzun gehienek eta haiekin egindako negoziazioek erakusten dute ez zirela apalagoak, ez espiritu naturalaren argitasunean, ez egokitasunean. Baina debozioari, legeak betetzeari, ontasunari, eskuz zabaltasunari, leialtasunari, zintzotasunari dagokienez, oso baliagarria izan zaigu gu haiek baino apalagoak izatea. Nagusitasun horren erruz egin dute porrot. Haien ezjakintasunaz eta esperientziarik ezaz baliatu gea traizio, lizunkeria eta lukurreriara makurrarazteko. Eta hori giztalegearen eta krudelkeriaren gure ereduaren arabera. Garaipen zitalak. Ambizioa inoiz ez, etsai publikoek inoiz ez diete gizonei halako elkarrenganako borroka doilor eta kalamitate miserable egin. Montaignek gaur egungo etnologo batek egingo lukeen antzera jardun zuen, praktika hori gertatzen zen testuingurutik abiatuta interpretatuz, kanibaliei buruzko idatzian. Izan ere, Montaignek irakurrita omen zituen bere garaikide batek, Nicolas Durand de Villegagnon konkistatzaileak idatzitako bidaia kuadernoak.
Izan ere, Frantziako koroak bidalia zuen almirante haren agindupean espedizio bat Brasilea, gaur egungo Rio de Janeirora, 1594an. Bertan, Frantzia Antartikoa fundatzeko eta base militar bat ezartzeko. Indietako komerzioa kontrolatzeko asmoz. 5 urtez iraun zuen okupazio frantziarrak, berehala Portugaleko korora itzuli zelako. Esan bezala, Montaigne abiatu zen Bilgainunen bidaia kuadernuen irakurketatik, baina batez ere, Frantzia Antartikoa zelako hartan urteak igaro zituen gizon baten lekukotzatik. Honela aurkeztu zuen bere solaskidea. Etxean izan nuen gizon hori, sinple eta zakarra zen. Hori egiazko lekukotasuna emateko baldintza egokia baita. Jende finak ohartzen baitira xehekiago gauza askotaz, baina komentatzen dituzte. Eta beren ikus moldeaz baliarazteko nahian, ez daitezke egon historia bestelakotu gabe. Ez dizkizute sekula gauza garbi presentatzen. Makurtzen eta maskaratzen dituzte, ikusi dituzten itxuren arabera. Eta beren lekukotasuna sinestarazteko eta zu erakartzeko, gaia gehitzen dute alde horretatik, gogotik luzatzen eta edatzen. Beraz, behar da, guztiz fidela den gizona, edota hain sinplea non ezpaitu almenik gauza faltsuei egiazko itxurarik emateko eta bestelakotzeko. Halaxe zen nirea. Montaignek beste urrats bat eman zuen. Konparatu eta erlazionatu egin zituen gizon horrek ikusitako ohituren gaineko arrazoiak eta mundu zibilizatuan askoz praktika krudelagoa sostengatzen duten printzipioak. Saiakera horretan, erlatibismo kulturala planteatzen da esplizituki, indigenaren nolabaiteko idealizazioarekin batera. Ark, gizarte, gizatiarragoa, berdintasunezkoagoa eta zoriontsuagoa irudikatzen baitzuen. Nire ustez, nazio horretan ez dago ezer barbaro edo basatia denik, kontatu didatenez. Baizik eta bakoitzak basakeria deitzen diola ohituta ez dagoenari. Egia esan, ez dugu beste ikuspunturik egiarentzat eta arrazoiarentzat. Gure herrialdeko iritzien eta erabilen adibidea eta ideia baino. Hor dago beti, erlijio perfektua, gobernu perfektua, gauza guztien erabilera perfektua eta betea. Haiek basatiak dira, naturak beraientzat eta beren ohiko ibilbideagatik sortutako fruituei basatiak deitzen dilegun moduan, baina egia esan, gure artifizioarekin ordena komunetik aldarazi eta desbideratu ditugunei, hoiei esan beharko genieke basatiak. Natura eta artifizioa, basatia eta zibilizatua, kategoria horiek zer eztabaidatu eman zuten modernitatean zehar. Izan ere, 16. mendean, basatia zibilizatu beharrote zen ala ez, planteatu zen, eta azaldu moduan, Valladolideko eztabaidan horren zilegitasunaz aritu ziren domingotarrak. Montaigne, berriz, galdera horren erantzunak giza naturaren konzepzio berri bat aztertzea eskatzen zuelakoan, kanibalismoaren inguruko kritikak ustezko zibilizatuen ohiturekin konparatu zituen. Ena hau atsekabetzen halako ekintzan dagoen iguindura basaz ohartzeak. Baina bai ordea, haien hutsegiteak epaitzen hain zuzenak izanik, geure aldera begira hain itsuak izateak. Uste dut, bizirik dagoen gizon bat jatean, barbarie gehiago dagoela, zendu ondoren erretzean eta jatean baino. Eta barbaroagoa dela, oinazez oraindik sentimenduz beterik den gorputz bat urratzea, apurka-apurka erretzean, zakurrek eta zerriek haiek koskaka ibilaraztea eta hiltzea, ez soilik irakurri, baizik eta berriki ikusi bezala,
ez aspaldiko etxaien artean baizik eta auzokide hiritarren artean ere, eta makurragoa dena, debozioaren eta erlijioaren estakurupean. Indigenen ohituren deskribapenarekin jarraitu zuen Montaignek, eta entsegu hau, bitxi hau amaitzeko, Frantzia Antartiko horretatik etorritako 3 indigena, 1562an, Frantziako erregezen Carlos behatzigarrena artean, 12 urteko gizontxoa baino etzenean, gortean jaso eta haiekin izandako egonaldiaren kronika txiki bat egin zuen. Narrazioak aurrera egin ala, Montaigne gero eta kritikoago agertzen da zibilizatuen ustezko nagusitasunarekin. Harik eta bisitaarengandik basatiek ordainduko zuten prezioa iragarri arte. Zehaztasun handiz. Harietatik 3 lagun, jakingabe beren atsedenaldiari eta zorionari zenbat kostako zaien egun batez hemengo bizioen ezagutza, eta harreman honetatik beren ondamena sortuko dela, gaur gero aski aurreratuta uste dudana, oso doakabeak berritasunaren nahiagatik beren burua engainaturik eta beren zeruko goxotasuna utzirik hemengoa ezagutzeko, Ruanera etorri ziren, Charles behatzigarrena hor zegoen aldian. Errege luzaz mintzatu zitzaien. Erakutsi zitzaizkien gure moldeak, gure zeremoniak, eta hiri eder baten itxura. Horren ondoren, norbaitek galde egin ziren ze iruditzen zitzaien, zeri zeritzoten miresgarriena. 3 gauza erantzun zituzten, haietarik 3. ahaztu baitut. Eta damutut izugarri, beti ere 2 ditut gogoan. Esan zuten, gogorki bitxia zitzaiela, gizon bizardun armatu andana bat, erregeren inguruan zegoena, itxuraz, haren zaindariez mintzatzen ari ziren, haur bati obeditzera apal zedin. Eta bereiz ez ezaten beren arteko bat agintzeko. Bigarrenaz, badute mintzatzeko molde bat, gizonak elkarren erdiak direla esateko. Ohartu zirela, gure artean bazirela, ondasun guztiez orniturik zeuden gizonak, eta haien erdiak atezate eskean ari zirela, gozez eta beharrez akituak. Eta bitxi egiten zitzaiela, nola erdi behardun horiek, pairatu zezaketen halako bidegabekeria, bestei lepotik lotu gabe edota etxei su eman gabe. Michel de Montaignek irtenbide pragmatikoa proposatu nahi zuen, ez soluzio bat. Giza natura, gizakion konplexutasuna eta ditugun arazoen sakontasuna ulertzeko idazten zuen, nire izateko eran natural eta komun, horrela ikus nazatela nahi dut. Hortaz irakurle, neu naiz nire liburuaren materia, idatzi zuen irakurleari eskenitako lehenengo horrian. Horregatik, garen bezalaxe azaltzen dira gizakiak beraren entseguetan, eta horregatik ere argitaratu nahi izan zuen bere entseguen artean, Etienne de la Boétie filosofo eta epailearen saiakera laburra, 1548an idatzia. Lagun minak ziren, solaskideak, eta giza naturaz, gizakion onberatasun naturalaz sinestetik urrun kokatzen ziren biak. Borondatezko morrontzari buruzko mintzaldian, hor formulatu zuen La Boétik honako paradoxa hau. Nagusiak duen boterea ez datza bere indarrean, baizik eta morroiaren onespenak ematen dion zilegitasunean. La Boétiren saiakera ez zuen Montaignek beren entseguetan sartu, baina aipatu egiten du lehenengo liburuko 26. atalean, adiskidantzaz izenekoan. Deliberatu naiz, Etienne de la Boétie halako pintura bat maileguz hartzea. Horrek ohoratuko baitu lan honen gainerakoa. Diskurtso bada, berak borondatezko morrontza deitu zuena.
baina hori ez zekitenek birbataiatu dute baten aurka. Badirudi ez zekiten horiek hugonoteak zirela, eta haiek gaineratu omen ziotela jatorrizko izenburuari baten aurka beren edizioetan. Borondatezko morrontzari buruzko mintzaldia, askatasunari eta desobedientzia zibilari buruzko testu erradikala da. Etienne de la Boetik 18 urte baino ez zituen testu labor hori idatzi zuenean. Katolikoen eta hugonoten arteko gerrek eragindako matxinada politikoen garaian. Hala ere, idazki horretan ez da aipatzen erlijio obedientziarik. Boetik ezin hobetu bereizten zituen jainkoa eta boterea. Botereak ez du jatorri jainkotiarrik. Giza morrontzaren ondorioa da, beraren ustez. Saiakera horren tituluaren oksimoronak, borondatezko morrontzak, adierazten duen paradoxa, La Boetiri bere harridura erakusteko aukera, ematen dion baliabide erretorikoa, honena azaltzen da. Herriek uko egiten diote beren askatasunari bakar batenaren alde. Eta horren boterea gizakiek eman dioten zilegitasunean datza. Noiz eta herritarrak nagusiak izan, kopuru eta indarrari dagokienean. Benetan gauza harrigarria da, eta hala ere ainuikoa, non harritu baino gehiago hauen inbehar baita, milioi bat gizaki ikustea modu errukarrian morrontzara emanik. Burua uztarripean. Ez indar ahaltxoago batek hartara behartu dituelako, baizik eta nunbait, lilura jota daudelako. Edo nolabait esateko, gizaki bakar batek sorgindurik. Zeinari ezbailiokete beldurrik izan behar, bakarra baita, zeina ezbailukete maitatu behar, haiekiko guztiekiko bihotz gogor eta krudela baita. La Boetik horrela azaltzen du harriturik. Eta askatasunaren eta morrontzaren izaerari buruzko argudio labur baten ondoren, ondorioztatzen du askatasuna izatez garena dela. Eta morrontza, berriz, gure nia askea dela hori onartzeari uko egiteko. Beraz, libre ez diren gizonek uko egin diote beren askatasunari eta saminik gabe aritzen dira hartan eta gogoz egiten dute beren aurrekoek beharturik baino egiten ez dutena. Atera aldaiteke morrontza horretatik? La Boeti izan zen desobedientzia zibilaren printzipioaren lehen teorialarietako bat. Hala ere, berak ez zuen idatzi azpitituluko contre un baten kontra polemiko hura. Zeinaren arabera, bat hori kanpoan identifikatuko bailitzateke. Subjektuarekiko kanpo indar ertxatzaile gisa. La Boetik defendatzen zuen ez dela bataren kontra joan behar. Nahikoa da, hari laguntzarik ez ematea. Eta nor bere buruaren aurka ez joatea. Kontua ez da hari ezer kentzea, baizik ezer ez ematea. Hugonotek erabaki zuten 1574an, saiakera labur hori baten aurka izenburupean argitaratzea eta hartara, insurrekziorako eta jazarpenen aurkako matxinadetarako eskubidea justifikatzea. Haatik, La Boetik defendatzen zuen, berdin dela zein den bat hori. Badira 3 tirano mota. Batzuek herriak hautaturik agintzen dute. Beste batzuek armen indarrez. Eta azkenekoek oinordekotasunez. Egia esateko, ikusten ditut noski tiranoen arteko desberdintasunak, baina azken batean ez dago halakorik. Zeren tronura modu desberdiniz iristen badira ere, agintean jarraitzeko modua berdintsua dute. Kristina, bukatzen jumara. Bai, azkenekoa, jazta. La Boetik aztertzen eta agerian jartzen du historiako adibideen bidez, bere borondatez boterearen mende jartzen den herria ez dela beti existitu. Inaugurazioko topatketa txarra aipatzen du.
Eta horren ondorio garrantzitsuena askatasun desiotik morrontza maitatzera igarotzea dela. Tituluaren oksimoronak adierazten du hain zuzen ere ezintasun bat. Ezinezkoa da zentzuz ulertzea eraldaketa hori. Ez baitu izenik. Koldarkeria deituko diogu. Zerbitzatzen dutenak zer direla esango dugu. Oilo guztiak, bi gizon, baita hamar ere, bakar baten beldur izatea, arraroa da, baina izan liteke. Baina 100 edo 1000 bat ez oldartzea, gizon bakar baten kontra, hori ez da koldarkeria. Ez da koldarkeriaren mailara iristen, mespretxua baizik. Ze okerbide izugarri da, hori, orduan, koldarkeria ere deitzeko modukoa ez bada. Behar bezain hitz itxusirik ez bada, ura aipatzeko. Naturak berak arbuiatzen baitu, eta hizkuntzak ez baitu izendatu nahi. Autoreak galderak egiten ditu, baina ez du erantzunik. Nagusiaren boterea morroiek egiten dioten lagapenean oinarritzen bada, onartu dutelako da, nolabaiteko morrontza aukeratu dutelako. Erabaki ezazue, ez ura gehiago zerbitzatzea, eta libre izango zarete. Ez dizuet eskatzen ura bialtzeko, ari bultza egiteko, baizik eta ari ez eusteko. Saia gaitezen ulertzen ordea, ahal izan ezkeo, zerbitzatzeko borondate egoskor hori nola sustraitu den hain sakon, libertatea maitatzea bera ere naturaltzat ez jotzeraino. Zerbitzatzeko borondate egoskor hori ulertzea eskatzen zuen Laboetik. Eta 2 mende beranduago, argien mendean, hain zuzen ere, giza naturari buruzko eztabaida gisa formulatu zen paradoxa hori, gure naturari buruzko galdera guztiz irekia utziz. Nik halaxe egin nahi dut. Morrontza beti da borondatezkoa, hori xedan ere bukaerarako galdera. Mila esker zuen arretagatik.